Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu eta ostegunero bezalaxe sustatuko lagunak perrez ditugu. Irrati bidez entzungai saio hau eta ikusgai ere. Noski, Twitcheko kanalean sustatuko Twitcheko kanalean. Luisjo Fernandez, egunon. Egunon. Zer moduz? Pues ondo, albiste oso aste oso teknologikoa, hobeto esan da, suertatu da eta irten zaizkigun artikuluetako batzuk komentatzeko prest. Primeran, eta nondik hasiko gara, Luisjo? Iragarpen handi bat, justu aurreko astea bukatzean jakin genuena, eta da Argia aldizkariak jarri duela sarean 100.000 argazkiko artxibo bat. Ez da gutxi. Ez. Izugarria da gainera. Izugarria da, eta gauza asko daude, ikusi dezagun, erakustea honena, argazkiak direnez. Bueno, hemen dugu albistea, eta jarri genuen eibartar batzuk, Zutagar, garai batean eibartarrek ere, gizonezko eibartarrek hilea eukitze zuten, eta gero galdu genuen. Bueno, barkatu hori, baina, sartu gaitezen, fototeka.argia.eus, hori da helbidea, eta, alako kargatxo bat, roboten kontra babes bat jarri diote, eta, lehen biztadizoan, alako zerbait agertzen zaigu, abiadura... Bota ez zarela ziortatzen. Hemen pentsatzen dut, adimen artifiziala leku guztietara iristen danez, ez? Bai, baina hori inevitable izango da ere, bai, iruditzen zait. Artxibo bat jartzen baduzu sarean, nola ez dezaten kopiatu robot horiek. Bueno, supongo hori dela babesa, eta, igual funtzionatzen dira, barkatu. Baina, interneten zaude, kopiatuko izute. Hori da nik uste dut errealitate horretara egokitu garrela, ze poliki da bilen. Ez dakipa izango otedan aldi berean bideo konexio honekin gabiltzalako. Erakutsi nahi nuen, bilaketa bat egin nahi nuen, segure erratia. Bilatuta ze agertzen otezan, kargatzeko. Zer gehiago komentatuko dugu, bestela, beste anekdotatxo bat, tartean, kontatu duguna, ez dugu hori erakutsiko, baina adimen artifiziala esan dugu, hau sartzen dela argazkiak eta begiratzera. Arakatzea, bai. Sartu zitzaigun bat, baita ere, joan den ostegunean. Sustatun. Gu berriketan nahi ginala, sustatun sartu zen, idaztera. Idaztera? Bai, eta idatzi egin zuen, gainera. Zure lana ordezkatzera, Luisjo? Bai, nirea, eta laster zurea ere. Adimen artifizialarekin erraza eta azkarra. Bla, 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 bideo sorkuntza, holako zerbait zen, eta zen makina batek idatzia. Ustez Txinako tresna baten berri ematen, eta, hori kontatutzat emango dugu, sartu garelako da Argiaren fototekan, ikusten ari garena da berak prestatu duten portada bat, argazkitako batzuk trukatzen diren, eta guazen bilaketa hori egitera, agertzen zaigu, segure irratia, non baitetik. Bestela baki norra agertzen dan. Eta bilatuko dugu hori. Zure burua bilatuko. Hombre. Ostras. Nor dira? Mari Carmen. Izenekin, Alaitz Sarasola. Segure irratia ez identifikatua. Uste, Mari Carmen. Zinetan klikatuko dut ikusi ezagun bat, ze guapoak zareten hor. Esamarrauket estudioa berdin dagoela. Bai, sartu gaitezen estudio batera, hemen gizonezkoa. Eta maile iguala. Mai iguala, orain internetetik eta konektatzen.
oraindik Aitzinik. programa egiten du, Bai. arratsaletan, aurten 40 urte damazki hemen. Bai. Bueno, ikusi ezagun, ere nola dagoen, Ostras, ez ze dago ona! ez dago identifikatuta, Mhm. bera. Alberto Elósegui izena ikusten dugu egilearena, Argazkilaria, argazkigilearena da. bai. Baina Mhm. badago aukera argazki honi buruz zerbait esan nahi Ah, diguzu. begira. Gonbidatzen dut Segure Irratia edo hau entzuten duten guztiak bilaketa bat egiten badute guk Mhm. egin Bai. duguna bezala, osatu dezaketela informazioa. Ze Eta ona! eta ikusten dugu baita ere 89ekoa da, orain dela Mhm. 27 urteko argazki bat, eta A ber, lizentzia ikusten dugu, lizentzia librea. bai. Eh, 1.000 argazkiak ez dira libreak ze. Bueno, Ados. prudentzia pixkat egin, batez ere zaharrak eta ez dituzte egileak identifikatuta. Mhm. Vale. Argazkiak egite zian, ba, edo elkarrizketatuak ematen zituen, Claro, bai, edo bai, bai. kazetariak egite zituen, baina Mhm. etzan apuntatzen artxibo fisikoan, norena zen Vale. argazkia, eta asko horrela daude, baina Mhm. gehienak badira argazki libreak, eta orduan esan nahi du, hau, ba, Wikipedian ere agertu daitekeela, eta Vale. Segure Irratiaren artikulua halako irudiekin asko aberastu daiteke Ze ondo, bai, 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 izugarria. Wikipedian bertan. Eta, Ze bueno, pues ona. hemen bilaketak, bueno, 1.000 baino gehiago, 101.951 Wow, argazki. ze ona. Horixe. Gero Hori, lankideak begiratuko dugu. Ea, a bai, ber. bai, bilaketa simple bat, Bai, bai, bai. herriak eta holakoak bilatu ezkero, eta ba, Mhm. asko agertzen dira. Eta gainera, Ze ona. bueno, itzuli gara aurreko horrira, baina guztiatik urteka antolatuta daukate, Bai. eta bildumaka edo ere esan nahi du, ba, segurazki artikulu jakin batean Claro. aipatu zirenak, pues, Mhm. elkarrekin daudela, A ez? ber, pixkat jaitsi hola, kuriositatea, a ber. Hau ere, Mhm. danak aldi Ah, berean begira. egin ziren, ez dakit Mhm. noiz, kuriosidadiaz, argazkilariak, bueno, eta gero tokien arabera, segure irratia, baina argazki batzuk kokatuta ere beste toki Bai, bai, batean, bai, bueno, bai. ez dakit, zer izan daiteken, ez? Baina, bueno, eta argazkilaria ere bai, pues, Mhm. Gari Garaialde, hau beste Begira. Buah, batzuk, izugarria. zuk ezagutzen duzu jente hori. Bai, bai, bai. Eta, bueno, gero lankideei esan, Bai, eta hau begira, bueno, hau errepasatu behar zuzendaria dugu. tarten. Bai, Zuen zuzendaria esan nahi dut. gure zuzendaria. Ez Ez gurea. Twitch honen zuzendaria. Hori da. Bueno, Bai, pues, bai, bai. hortxo, Wau, izugarria, bai, bai, bai. azteko Ze ona. baliabide interesgarri bat, Mhm. Bai, fototeka.argia.eus. primeran. Bueno, ba, Eta aipatu ezagun ere, nahi bai. baduzu, beste .eus bat, oso laburra eta Mhm. praktikoa, nolabait esateagatik, Vale. eh, zer.eus. Ados. Eta hau, garatzaile batek sortu du, pertsona bakar batek, Karrikas izeneko bat, ez dut bere izen deituren berri, baina da, agenda bateratu bat egin nahi du. Ados. Baina bere ideia izan da eta jaso ditu iturriak horrela, emaidazue zuen agenda nun dagon eta makinak bilduko ditu. Orduan, Vale. ez kargatu zure eventua hemen ere, ze hola ez du Ja, funtzionatzen. bai. Bakoitzak berean publikatzen baldin badu, Mhm. eta ez Instagramen, claro, pues hori ez da agenda publikazio bat, baina hola, eta hola sortu da zer.eus, bisitatu dezagun, Ba, hau ondo da, ere, ze gero ere guretzat adibidez, asteburuko errepasoa egiten dugula edo programazioak aurkeztu eta batean webgune batean izatea errazagoa da baita ere. bueno, pues, Mm. bueno, claro, irrati batek daukana da programazio bat, eta ez dakit programazio bat dan egokitzen dan gauza bat, ez? Baina, bueno, pues, udal Ez agenda, guk kultura, kontatzeko, bai, hoi da. bueno, pues, Osea, sartu eta orduan, asteburu honetan ez dakit nun kontzertua, asteburu bai. honetan ez dakit nun antzerkia, bai? Orduan, Bai. portadan ikusten duguna da, iturria proposatu, jasotzen dugu, momentuz ari da arakatzen, ez? Mhm. Baina arakatze horren emaitza ikusten dugu, ari gara orain ikusten, otsailak bosterako gaurko badaude gauza batzuk, Mhm. Umoren nazioarteko komedia jaialdia Donostian, Bueno. kontserbazio prebentiba museoetan, Baionako gauza bat, Bilboko bat, jornada aktiba.
gaztelaniazko gauzak ere badaude, nik uste dut filtro bat edo sartu daitekeela, ze gaur egun Mhm. ekitaldi jakin baten testua determinatzea euskeraz edo gazteleraz dagoen Vale. erreza da, eta, bueno, Mhm. sugerentzia bat da, berberak ikusiko du Ona. Mhm. garatzaileak, eta beste Buffy izeneko baten kontzertu bat dago Leioan, Getxon, Mhm. bueno, pues, Baionatik Getxoraino, bueno, eta hegoaldera ere egongo Mhm. dira, Gasteizeko kontuak ere badaude, Bai. beste titulu bat zera, eta klikatzen badugu, goaz, nik uste dut, puntu horretara. Hau Mhm. da, klikatu dugu orain, esango dut, eh, ireki zait beste leio baten, Ah, vale. barkatu. Ez genuen ikusten, Ez dugu La, ikusten. bueno, klikatu Ah, dut orain bai. horri baten, Mhm. eta ez dago Ah, informazio gehiago. Sarbide vale. bat da, beste tokira, eta Mhm. orduan, aportatzen duenak ez du ezer galtzen. Ez, Azken ez, batean, ez. klikak Mhm. eta informazioa bere webgunerako Hori dauka. da. Bai, Orduan, bai, bai, primeran. zer.eus, eta esan bezala, momentuz dago gehiago jasotzen, gehiago, eman. Bueno, ondo. Norberak baldin bauka Instagrametik aparte, web kalendario bat, bere jarduera kultural, euskara, guzti honekin gizarte zea, Bai. zer ikusi daukana, bisitatu ezala eta eman diezaiola, kontaktuak jarra dira, Mhm. eta hortxe. Mhm. Primeran. Bueno, eta albiste gehiago, esan dugu aste honetan, topera ibilizaretela, Luistxo? Bai, eta bueno, Eh, orain gauza politak erakutsi ditugu, bai. uste dut, eta Mhm. praktikoak, eta Bai, noski. euskarazkoak. Eta beste gauza itxusiago bat. Bueno, asteburuko Vale. asteko albistea dugu baita ere, beste gerra bat piztu dute. Mhm. Israelek eta Estatu Batuek erasotu dute Iran, Mhm. eta zer emango duen horrek, zenbat hilko dan, ez dakigu. Vale. Baina batzuk aberastu dira. Bueno. Eta horixe azalduko dugu. Polymarket izeneko webgune bat dago, Vale. orain dela bizpahiru urte martxan, Mhm. eta da geopolitikarekin eta beste mila gauzarekin apostuak egiteko. Eta, Ostras. eta honek dituen implikazioak potoloak dira. Mhm. Ze egiten da apostu bat, noiz arte egongo da Nicolás Maduro Venezuelako Mm. agintean. Hori gertatu zen, apustu hori egin zen abenduan, Mhm. eta batzuek apostatu zuten. Orain arte, eta norbaitek Nicolás Maduro baitu zuten, baino bi egun lehenago, kontu baten, Bai. diru mordo bat apostatu zuen, Mhm. ez du astebete iraungo. Bai. Eta gertatu intzan. Orduan, Claro, apostatzen duenen Pentagonoko edo ergile, etxe zuriko norbait, claro. dakienak zer gertatuko dan, apostatu dezake, eta diru irabazi. Edo are gehiago, eraso bat gertatzeko baldin badago, eta Iranekin gertatu da, asteburuan, Bai. sei bat kontutatik, eta gainera, kriptodirutan egiten da, orduan, ez da Mhm. perfil bat, izenekin identifikatzen zaela, eta nik jokatzen Claro. dut egin beste, da, Mhm. nire Bai. kriptodiruak enkriptatuta daude, Bai. eta nondik handatozen eta nola doanik, eta orduan, sei kontutatik milioi bat, 1,2 milioi dolar irabazi zituzten asteburuan, predikzio izan da, eraso bat egongo zala zerean, Iranen. Orduan, gauza bada, nik dakit gertatuko dala, Claro. eta apostatzen dut, baina beste bada, nik dakit gertatuko dala, baina jada ez zait interesatzen hau ez gertatzea. Claro. Bai, bai, bai. Ez zait interesatzen negoziazio bat egotea hemen ebitatuko duena. Mhm. Gertatzen zaidana da, interesatzen zaidana da, gerra botoia sakatzea, behin Claro. apostua eginda. Eh, Ras. Frantzian debekatuta dago, Ipar Euskal Herrian debekatuta dago ja da, eta beste herrialde Mhm. batzuetan ere bai, baina gu sartu gaitezke, bai, sustatuen albistea zertu dut, Bai. a ber, bueno, ez dugu, loturarik ez dugu eman, begira.
ondo iritsi zait. Baina bisitatuko dugu. Mhm. Aber zer dagoen gaur. Agertzen dan edo zer dan. Polymarket. Bueno, claro, baina eske hau, hori esaten nahi ginena, apostu hauen perfila eta personak eta agintarik, jende garrantzitsua Bai, esango bai, dugu, bai, ez? Edo, helbide okar bat eman dut, baina oin bagoaz. vale. Bueno, Sartuko dira, eta ikusten dugun lehenengo apostua da, sartuko dira Estatu Batuetako indarrak Iranen? Eh, abenduan, martxoan, bai, hori da, segun eta noiz, probabilidade handiagoa, eta, bueno, aitzaki badaukate, guk egiten duguna da probabilitateak, eta politika nola mhm, joango da. Baina, ja, hau da apostuen negozio zikin bat, claro, oso zikina. mhm, Garbirik egon daitekeen ez dakit. Bueno, tradizioak ere badaude, hemen pelotan eta gainerako gatan, baina hau da tremendua. Eta, pero bueno, pues, beste, ba, izugarria. espainolez badago, eta beste batzuk ikusten, Un alto gero, hauteskundetak eta holakoak ere badaude, edo zein izango da urrengo Irango jefe supremoa. Ali Khamenei izeneko bat zegoen, mhm, eta hil zuten, eta orain, haren ordezkoa zein izango da, eta ja, egin dezakezu, bai, hau, edo bestea, mhm, postua. Eta erakutsiko dut, irudi finko bat erakutsiko bai, dut, ze agertu zen, orain dela, guk publikatu genuen hau, herenegun. bai, Eta atzo agertu zen apostu bat, eta kendu zuten atzo bertan, baina pantalla irudiak atera ziren, eta nik mhm, ere badaukat, eta oraintxe erakutsiko dut. bueno, izugarria. Ze probabilitate dago leherketa nuklear bat gertatzeko aurten? Martxoaren 31 bitartean, ekainaren 5 bitartean, lehen Hogeita hamar, seihilekoan, edo urtea amaitu baino lehen. Ze probabilitate dago? Eta apustu hauek, kirol apustu batzuk ere izaten dira bai ez emaitzakoak. Hau da, bai, zeinek irabaziko du, honek edo mhm, besteak. Beste batzuk konplexuagoak dira, emaitza jakin bat, bai, hori da, gola mhm, ze jokalari zehatzek sartuko duen, baina bai, hauek dira bat bi. Edo bata edo bai edo bestea. ez. Bai edo ez, eta gainera ebatzi egiten da puntu jakin batean. Futbol partidu bat badakigu Mhm, Realak edo Atletikek irabaziko duen, atzokoa baino bai, sei bai, bai, pasatu zen, eta momentu jakin batean ebazten da. Orduan, hemen ere fetxa bat dago, leherketa nuklearra urtea amaitu baino lehenago, urtea amaitzen denan ikusiko dugu, gertatu da, edo ez da, eta horren arabera egingo dira diru banaketak. Eta honen esan nahi du, hemen, ikusten dugu urtea amaierako portzentaia momentu bai, honetan, segun batek izan postutzen duen, bai, ez, irabazi dezakezula, o jokatu dezakezula yes bat, oda bai, gertatuko da, mhm, eta erosten duzu hogei, akzio bat 20 zentimotan. Dolar, honek esan nahi du, e, 20 zentimoko biderkatuko dela dolar bateraino, vale, zure apostua mhm, hori izan ezkero. Eta vale, ezeskoari botatzen badiozu, 82 zentimotik zure inbertsioa igoko da dolar bateraino. vale, Eta, orduan, baiezkoa, proportzioa kasu honetan da, hogei bat da, lau mhm, biderkatu zure apostua. 1.000 euro jokatzen badituzu, egongo da leherketa nuklear bat, mm, interesatzen zaizu, 4.000 euro, 5.000 jasotzea, kenduta bai, jarri duzuna, eh, interesatzen zaizu 5.000 euro jasotzeko bomba nuklear batek eztanda egitea. Eh, claro, batek milioi bat apostatzen du, eta claro, botoia sakatzen dut, irabaziten du. es que, Eh, ja, errealitatea, bai, laukoiz, fikzioa hau, bai, es que ja, hau ez da, debekatu egin behar da. Hau bai, debekatu. bai, nik uste baietz, Honen bai, bai, egoitza, ez dago hacker koreano, ez, New Yorken dago, honen egoitza, bakigu hemen, zein da, ba horixe, ze kuadrilla. Ba, bidean, eta inbertsoriak ditu, Silicon Valleyko, pues, bueno, susmagarri oikoak, seguro Elon Musk ere hemen ibiliko da.
Izugarria. eta Nik hauxe. uste dut landu deun albiste Barkatu, gauza potentena, Luis? gauza politak erakutsi, gero gauza zatarrak ere bai. Baina, Bai, niri atentzio beharrezkoak, kontatu behar handia da. egin behar dut, eta bomba Mm, nuklearraren honekin, igual gaur bihar artean osagarri bat esplikatzeko zenbat vale. sartu tal, ekual, mekanika hori nik apostuak Mhm. egiten ditu eta enekien, eta bueno, esplikatu didate, Ah, eta horixe azalduz egingo vale. dugu zerbait. Mhm. Primeran, Luistxo, eskerrik asko, beste behin gurean egoteagatik, eta hurrengora arte, esango dizugu. Datorren Ondo aste arte. izan. Agur. Aio.